apokalipsi zombia amaitu da. Sendagaia topatu dute, azalpen guztiak irratiko emisioan. Mundu berria, limoi erdi baten ura irakiten jarri eta 600 miligramoko ibuprofeno txikitu batekin nahastu behar da. Loinaz Arratibel, zabaldu batea mesedez, bankutik nator! Bankutik? Bai, martxan jarri gara berriro eta gure bezeroak bisitatzen gabiltz datu basea eguneratu asmoz. Loinaz Arratibel, urteaga, ezta? Beno, lehenik eta behin, zorionak. Bizi izan dugunarekin biziraute hutsak sekulako meritua dauka. Arro egon zaitezke. Barkatu baina ez da unekokia. Beste egun batean etorri zaitezke. 20 urteko apokalipsi zombi baten ostean horrela bota behar duzu izaten duzun lehen da biziko bisita? Zombien plaga madarikatu hori zabaldu eta bankua itxi genuenean 3.142 kakotx 38 euro zenituen zure kontu korrontean eta zure senarrak Aitor Zubeldia Arregik 5.823 kakotx 17 euro zituen bere kontu korrontean. Joño, ez zineten batere gaizki bizi, Etxean alda zure senarra? Ni ez senarra duela 12 urte hil zen. Seme zarrena zombietatik salbatu nahian. Lastima. Sentitzen dut. Nire ama ere ni salbatu nahian hiltzen, ze kasualitatea, ezta? Bueno, orduan, zure senarraren aurrezkiak zure kontura batu beharko genituzke eta, 21.644 kakotx 44. Joño, ez da modu txarra mundu berriari ekiteko, Barkatu bi esan dizut ez da laun egokia. Joango naiz ni neu bankura zuen beharra dudanean. Ondo izan. Ez, barkatu neri, 2 minutu besterik ez dira izango, kontutxo bat geratzen zait, benetan. Ea, kontu hori ez gain, hipoteka bat ere eskatu zenuten etxe bizitza erosteko. Hau da, ezta? Bueno, pixkat estropeatuta dago, baina ongi dago. Bankua itxi genuenean, 183.954 kakotx 43 euro zor zenituzten. Horri, azken 20 urteetako atzerapenak gehitzen badizkiogu, penalizazio guztia kontuan hartuta eta apokalipsia dela eta eskaintzen dizugun 0,07ko deskontuarekin... Ze broma klase dau. Duela 20 urte, zombi naskagarri horiek kalean agertu ziren unetik eta kargu izer arte, nire bizitza desagertzen ikusi dut pixkanaka. Gogoan dut. Artaburu zuri horietako bat lehen aldiz ikustean zer pentsatu nuen. Familia salbu mantendu behar duzu Loinaz. Esaldia amaitzerako, alaba txikiari buruan koska egin zion batek. Buru ezurra nola lehertzen zitzaion ikusi nuen nire begiekin. Mesedez. Guztioi pasa izen zaizkigula horrelakoak. Ez zuen aitzakik balio dizue, emandako hitza ez betetzeko. Gero esango dute euskaldunak hitzekoak gehala. Seme bat geratzen zaizu behintzat? Ez kexatu hainbeste. Senarra hil zen egunean gaixotu zen unai. Eskualdeko farmazia guztietan izan nintzen. Baina nuen sendatuko zuen ezer lortu. Aste bete hil zen. Duela 12 urte. Begira, kontziente gara bizi izan duzuen egoeraz. Eta horregatik, 115ko interes tasa ziztrin batekin zorrak kitatzeko aukera eskaintzen dizuegu. Beno, sartuko naiz eta kredituaren baldintzak lasaiago azalduko dizkizut? Bai, sartu. Sukaldean begiratuko dugu. Eta hori? Ostu eginda. Etxea duzun bezala ez dut egia jola.